Ba, begira, ni, bueno, irakaskuntzan lan egin nun, eta jubilatu nintzanean, ba, ez dakit handik, lehen urtean nik uste nire kasa ibili nintzela, disfrutatuz, baina gero, bueno, hasi nintzen, ba, ez dakit, niretzako ba, ilusioa egiten zidan, engauza batzuk egiten, ba, klasetara joaten, marrazketa egiten, hau eta bestea, eta horrengoa. Eta pentsatu nun, niretzako bakarrik ez nituela gauzak egin behar, baizik eta besteengan ere pentsatu behar nuela pixka bat. Ordu, bueno, nagusi lan eta entzun da neukan, eta bueno, ni gerturatu nintzen, hitz egin nun, eta bueno, halako baten hasi nintzen. Ba, emakume honek, Carmen deitzen da, nahizun norbait laguntzeko ba, elekzio batzuk zeren orduan, eta nahizun norbaitekin, oza, norbait laguntzea, ba, residentzitik, ba, kolegiora, ba, botoa ematea la, ba, ba, laguntzeko. Beak, bakarrik bastoiakin zebilen orduan, eta horrela. Eta bueno, sanion ba bale, eta hasi ginen ezagutzen. Eta sanion ba nahi baldin baduzu, ba geratuko gera beste on batetarako bale, eta ez dakiz zer da bakin zer. Eta bueno, horrela, eta berarekin jarraitzen dut. Ni estero joeten naiz eta izaten da ba, bueno, berarekin egotea, berriketan. Hasiera batetan paseatzea hartzen genuen autobusa eta Donostiko erdialdera etortzen ginen, paseo bat eman eta buelta eman. Gerozta gauza gutxigo da ibiltzeko, orain takataka batekin dabil eta horrela, eta ia ez du gatera nahi. Orduan, ba bueno, han zentroan egoten gera, alde unian terrazan egoten gera, terraza eder bat dago, eta nik eramaten diot ba Donostiko berriak, ba ez dakit, iria obratan dagoela, ez dakit zen lekutan egin dutela hau, bestea, ba berak jakin nahi duela pixka bat ba hiriko kontuak, eta horrela egoten gera, besterik gabe ba berriketan. Ni gustora sentitzen naiz, niretzako nire denbora badet eta nire gustatzen zaidan gauzak egiten, baina beste aldetik, besteentzako ere ez dakit apurtxo bat laguntzea eta gaina dakit, bakarrik sentitzen den jendea, ba, dakit. Eta zu gustora geratzen zera lan txiki hori eginez, esforzo txiki bada azkenean, osea nola ez duzu dedikatuko ba ordu batzuk zure astean zehar ba bestei, ezta? A ber, gizarte bat gera eta bat, lagundu behar gera, ez dakit, niri nire guraso lagundu izan nun suerte hori lagundu zidatela. Eta gero lagunak ere laguntzen dizuten nolabait, baina gero dago jende asko ba, laguntza behar dutenak, alde askotatik, edo adinekoak direlako, edo gazteak direlako, edo etorkinak direlako, eta hemen ez dakiten nun erori ere, eta hainbeste arlo daude gizartean, ez dakit, eta bat gera, azkenean, ez? Hoy por ti, mañana por mi, esaten dan bezala, baita ere, osea, que es que da beraiek ondo sentitzeko, baina baita zu ere, eta jasotzen dezuna horrekin, ba, ez dakit, oso nada.